Bretxako arraindegi eraikinaren erabilera beti gora aldatuko da. Bertan, martxan dauden negozio asko itxi egin dira edo biziraupen baldintza larrietan daude. Zinen itxierak erabakiak hartu beharrak harri du eta horrela alde zaharreko anbulategia bertara eramango da. Osasun zentro berriak 1.600 metro karratu izango ditu bi solairutan banatuta. Igogailua eta auzokoetatik oso gertu geldituko da alde zahar erdi-erdian dagoelako. Sorospenetxea eta baita Donostiako turismo bulegoa ere arraindegi eraikinera eramango dira. Libre gelditzen diren lokaletan, eguneko zentroa eta aurrutxokoa jarriko dira. Ingurukoak pozik, baina aldi berean itxiko diren negozioekin kezkatuta. Ondo iruditzen txau. Lo único que si perjudica a los que estaban. Nigatik egoizamente ondo, porque albuan daukat. Kudeaketaren hobekuntza bat planteatzen dugu, espazioena, erabileraren optimizazio bat. Alkatearen esanetan, aldaketa guzti hauekin 350.000 euro aurreztuko ditu udalak hiritarren behar berriei erantzuteko.